Bizitza honetan zaila izaten da erabaki batzuk hartzea. Ez egunero konturatu barik hartzen dugun erabaki horietako bat. Baizik eta gure bizitzaren norabidea markatzen duten horietako bat. Urdaian hasten duen zorabioa sentiarazten digun erabaki bat. Bihotza pentsatzen jartzen duena. Eta zure buruan etengabe entzuten duzuna. Erabaki ona ote da. Erabaki bat hartzea zaila da, baina zure printzipioi leial izan da hartzen duzunean. Errazago bihurtzen da. Duela 10 urte, BBKk aurrezki kutxa banku fundazio bihurtu genuen, eta erabaki zail horietako bati aurre egin genion. Duela 10 urte, dena aldatzen duten erabaki horietako bat hartu genuen. Kutxabanken kontrolari eustea, eta Euskadin erratuta jarraituko duela bermatzea erabaki genuen.